Bueno, bai. Egun on guztioi, eskerrik asko berriro gurera etortzeagatik. Gaur hasiko gea Aitor Aspekin, bea da protagonista ez nahi, eta ematen eskertu behar diet nolabait erronka hau hartu izana, ze berez ez da erresa gu irakasle bezala hartu, eta horrelako ekitaldi batean horrelako erronka bati aurre egiteko. Bea nahiko modestoa da, baina izugarrizko kurrikuluma dugu. Bioiraikuntzan aditu da, baina hortaz gain ikastola elkartearekin nolabaiteko harreman handia da. Konfiantzaren pedagogian sortzailea da, psikiatraren izena ez dakit. Rafael Cristobal. Eta nolabait pixkat pedagogia berri horren baitan ikastola eta eskolen barnealdea eta kanpokaldean nolabait pixkat paradigma aldaketa bat eman zuten. Orduan, uste horren inguruan hitz egingo dugunez, hitza berari emango diot, eskerrik asko Bai, mila esker Josu eta eskola danai gonbidapena hau emunarren, zuidan oiona etortzi arren, kolore gorri xabeatara duz, eta hasi geik ez. Eta, bueno, hasi aurretik, berdo bilen. Bale. Aspaldi zen ibili barik. Betorrekuak ingestu dikusten. Ja, sarsaro. Bale, mila esker. Bai, bezala, mila esker danagatik. Hitzaldi hasi aurretik, egingo duguna da, hitzaldi hasten dut kotxe batekin, ez? Bueno, bikotxekin. Kanpoan aparkatuta gelditzuko die bikotxe hauek, eta bukeran ikusiko ze gertatzen dien eurakin. Eta hori esan da, hitzaldixakin hasten gare, ez? Hitzaldixa hiru zatitan banatuta dau, lehenena izango da espazio ezagutzen, bigarrena da espazioa diseinatzen, eta hirugarrena da hezkuntza espazioak, ez? Azken finean, ni formakuntzaz, arkitektuan az, baina Josu Garestian esan duen bezala, urte askotan psikiatra batekin egon lanien, eta asko ikasi nuen espazioaren inguru. Eta gero beste liburu batzuk irakurritza, gehiago, ez? Jakin izauen, horretxik lehenengo goza importantien uritu zaidana da espazioa ezagutzea, zer da espazioa. Eta hor murgilduko gara. Esan bezala, gizakisa eta animaliak lurrean gaudenetik, azkenean natura, unibertso oso handi badaukagu gure inguruan, eta ilunkara heltzerakoan beti espazio baten bila joaten gare, ez? Eta espazio horrek, Judgoazerrek deitzen dion bezala, hirugarren azala da. Azkenien, hirugarren azal honek, beti izaten duen bezala bera leherena da hau, bigarrena da jantzia, eta hirugarrena da, azkenean, guri babesten gaituen kapa hori. Eta horre sortzen dauna da espazio bat, espazio intimo bat. Orduan, daukaguna da, olako erlazioa kanpo barrukaldearekin, kanpoko arriskuetatik babesten gaitu, kanpo eragileak, biologikoa, landaretza, animalia, beste gizaki batzun artean, eta gero barrukaldeak eskaini behar izaten diguna izaten da babes hori, erosotasun bat edukitzea, bai termikoa, akustikoa, ergonomikoa, eta aldi berean hor dagoen giro hori, laugarren mailakoak hori gabiltzela garatzen, baina uste dut, hemen dano diseinatzailea garela, argi edukitzen dugun, izan behar dena da osasuntsua, eta azkenien bai bake espiritual bat ematen digula, ez? Eta hemen daukazu azkenengo ilustrazio hori, daukaguna kanpaldea, barrukaldea, hirugarren azala, eta hor daukagun barne giro hori da gure indar guzti hori berriz ere kargatzeko. Gu egunean zehar, ikusi dugun bezala, hor da zen simio horreik ibiltzen, gu egunean zehar energia pila gastatzen du, eskudo batekin ibiltzen gare, eta behin egun amaitzen danean indarrak hartu behar ditugu. Horretxik oso garrantzitsua da espazio hori. Osea, gu ere berriz ere sortu beharra daukagulako hurrengo egunean erronka horrei aurre egiteko. Horregaiti da oso berezia espazio hori. Batzuk, animali batzuk ja euren gainen edukitzen dute, ez doke ezer egin behar, berez deserie dakarte, baina beste batzutan sortu beharra daukagu, ez? Eta hemen ikusten duguna da, Mudifedo Lamadam tribua, ez, irakekuak, zelan euren espazioa sortzen dauen, Venezia txiki bat bezala. Eta lehenengo mailan ikusten dugun bezala, ez,
gauza guztien batura osotasuna gehiago da, gauza guztien batura baino. Azkenien guretzat, beti daukagu espazio bat, gure unibertso pertsonala ero intimoa dela. Batzuntzat izango da bere logela, beste batzutat izango da taberna bat, beste batzutat izango da natura, baina norberak eta animali danak daukaguna da beti gure unibertsoarekin intimo bat. Eta horren bezera joaten gare. Eta aldi berean ere, unibertso txiki hori gu daukagunak, ero espazio txiki hori, unibertso orokorrarekin konektatzen gaitu. Horretxe da oso berezia, sortzen dugun hirugarren azal horrekin espazio hori. Eta esan bezala, espazio horretan indarra kargatzen ditugu bezala, urreoko eguneko erronkei aurre egiteko, deituko diogu tenploa, bakoitzaren tenploa izaten da, eroskola. Hemen daukagu dalin kuadro bat, la muchacha mirando la ventana, hirugarren azal hori jartzen dugunean beti zulotxoren bat egongo da. Azkenean kuskusiorea gare eta beti gustatzen zaigu jakitea zer gertatzen duen hor kanpoaldean. Orduen daukaguna da tenplo bat, bakoitzak berea sortzen dauena, munduarekiko konexio bat egiteko, baina beti eukiko daune izango da lehiotxo bat, erosigilutxo bat, ikusteko zer gertatzen den hor inguru hortan, ez? Orduan ekarri ditudan ere muga tenploarekin jarraituz, bat izango da Arantzazu, ez? Basilika, azkenin erromez danak etortzen direnean, badaukoiena da horlako tenplo bat, guztiei barne biltzen diena, indar berritu egiten direla, eta beti esaten dudan bezala, erlijioak espazioaren inguru asko daki. Eta hizkuntza hori oso ondera biltzen dago. Eta hemen ikusten duzu, ez? Azkenien da nabe bakarreko basilika bat, txalupa bat izango zen bezala, irauldita, ez? Azkenien harimen arrantzaliak die, kristoduak, ez? Badaukaguna da, erromes horri guztiak heltzen dienien, balako espazio intimo bat, konfiantza ematen diotena, babestu egiten dela, eta espiritualki ere indar berritu egiten diela. Hau izango zen, hemen ingurun daukagun beste bat, apur bat iparraldera joaten bagare, hau da beste templo txikitxo bat, dauna Suitzan, ez? San Benedetto, Peter Zunzorrena, bestia San Saedo izana, hau da Zunzorren kapillatxo bat, eta hau berdina da. Beste eskala baten, beste goxotasun batekin eginda, baina beti helburua berdina da. Espazio hori sortzea gu indar berritzeko, eta babes eta seguritate emateko. Eta esan dudan bezala, animaliak eta danok dauko espaziotxo hori. Azkenik konektatzen duguna beste unibertso danarekin. Eta hemen babes bilera eta seguritate bilera joaten bana indar berritzeko, aldi berean hirugarren azala ere norbaitek kanpotik ikusten badigu, azal horren kanpoko aldea, gure iritsi bat jasotzen du. Hau da jantziarin bezala. Nik mundu badokan ere barnekaldean, baina jasten nazenean, ja nabina da erakusten ni nolakoan nazen. Hau da, Arantzazuko basilika kanpoaldetik, da oinarritxuta, Arantzazu ez, azkenean arantza badala, eta apur bat kanporutza botaten digu. Hemen da bin mensajea ematen da oso bortitza da lekua. Da arkaitzartian, erliebe oso gogorra, eta basilika ere oso gogorra da. Azkenean arantza batzu dauko bere fatxadan, eta arantzak esaten duena da, larregi zurbildu, bestelo bat getzu. Pikatu egin behar dizula, ez? Orduen bi importantea da guk sortzen dugunean, edo diseinatzen dugunean espazioa, ikusteko espazio hori bat tenplo bezala diseinatzen dugula, gu babesteko eta seguritatea guzti hartzeko, baina aldi berean beste elkarrizketa badago. Kanpogan ikusten gaituztenak gure iritsi badaukate espazio horren inguru. Eta Zunzorren ikusten hau izango zen. Biak tenploak dire, baina kanpoa azala desberdina daukate. Beste izaten badapur bortitza hemen azkenien da goxu haua. Ez izan lengo litzateke zuei batzen enborra ero txondorra moztuta eta bere azalabe goxu haua da. Ematen duela berai besarkatzeko gogoa, ez? Besteak ez duen ematen. Horrekitik, importantea da gut diseinatzaile bezala, sortzen dugunean barne diseinu bat tenplo hori joan behar garen egiten ero ez, eta aldi berean kanpotik nola ikusiko duten espazio hori. Eta espero mezua ondo heldu izana espazioaren importantzia, eta joangoaren izango da, bigarren puntu izango zela espazioa diseinatzen. Esan bezala, nik espazio edo barne espazioa diseinatzen dudanean, hor atzean ideia badago diseinatzaile bezala. Goxotasuna, hori ikusi beharra daukagu. Eta horretarako
daukaguna da eskema hau, ez? Ni diseinatzaile bezala, erabiltzaile bat etorten zait, eta beti esaten duen bezala, gu diseinatzaile bezala, arazoak ebasten ditugula. Orduan daukatena da harreman bat bezero batekin arazo bat daukala, eta nik egin behar dudana da ebatzi. Horretarako, lehenengo puntu izango da kontratu bat edukitzea eta duina, gure ordainsariak ondo edukitzeko, eta bigarrena izango litzatekena da bezeroa ezagutzea. Eta atzo asko gustatu zitzaidan Irati Mogoionen hitzaldia azkenien ni psikiatrarekin hori ikasi nuen. Osea, ezagutu behar duguna da bezeroa nolakoa dan eta zer behar duen. Eta Irati Mogoionek atzo hori esaten zuen. Azkenean, ezautu begarra daukagu nolakoa den bezero hori. Behin, ezagututa duenien, bere beharrak asetzera joango naiz. Badi izango da emozionalki, ze emozio nahi dudan diseinatu espazio horretan, eta behin, emozio horrek argi ditudanean, nahi dituna garatzea, daukadan tresna die zentzumenak. Azkenien gizakiok, ditugu, klasikoki 5 zentzumen, bere soin 7, beste batzuk 12 eta beste batzuk 33 zentzumen ditugu esaten dituzte, ez? Baina hori da harremana espazioak eta emozioen artean egongo dena. Osea, nikuk ikusi egiten dugu espazio hau, ikusterakoan, bedukiko dudana da emozio bat sortzen didan ero ez. Baina, gaur egun, egia da, ikusmena da garai gehien erabiltzen duguna, bera da garailea, ez azkenen ditugu Instagram, TikTok, guztia dana da, ikusmenetik. Eta apur bat beste zentzumenak alde batera gelditzu die. Baina ikusiko dugu, importantea hori da. Ideia ze emozio nahi dudan sortu, zentzumenetatik nola bideratu emozio horreik, eta egingo duna da azkeni da espazioa. Eraiki. Eta erabiltzailea behin, gure lan eginda dagoena, sartuko da espazio hortara, bere zentzumenetatik nik nahi dudan lortu egin behar dut, emozioa lortuko du, eta hortik ja proiektu ondo gongo litzateke eginda. Eta horreitarako, hemen eskerralduen daukazue 4 punto joango dela banan-banan ikusten. Lehen izango da kontratua eta bezeroa ezagutzea. Kontratua apur bat diru aldetik enazazeko gorritz egiten hemen, baina bai gustatuko litzaidakena da historian repasotxo bat egingo dut, eta hau da Richard Neutra. Bera austriarra zan, 19. mende bukaeran jaixo zan, eta egia da, ikasi zauen arkitektura, Adolf Lussekin egon zan ikasten, eta lehenengo gerra mundiala tokatu zitzaion bizitzea. Gaztea zan, bere ilusio guztiarekin estatu batuetara joan zan, bere lagun batekin, bere ideiak aurrera eramatera. Lehenik eta Alemanian geldialdi bat egon da. Heldu zanean estatu batuetara, bera miresten zuen Sullivan ezagutu zuen, baina ja oso zarra zegoen, gaixo, alkoholizatuta, eta bere estudioa lur jota zegoen ekonomikoki. Eta Europan bera bizi zanean, heldu zan Frank Reuten, olako panfleto batzuk, asko gustatu zitzaion, eta berakin hasi zan lehenean. Ze gertatu zen Frank Reutekin lanean zebiela, Frank Reutek ikusi zuen bezerua ezaule ezagutzen. Berak bere ideia jartzen zitzuela diseinu danetan. Osa, berai berdin zitzaiola bezeroa zer nahi zuen. Eta berari metodologia hori ez zitzaion bezala gustatzen, egin zuen azan estudiotik joan, eta berarekin estatu batuetara joan zen lagunaz, bizi izan bezala Los Angelesera, Chicago utzi, eta Los Angelesera joan zen bizitzera. Eta hasi izan azan bere ibilbidea. Eta berak edukiko zuen, lehenetako enkargo izen zen Nobel doktorearen etxe bizitza. Nobel doktorea zen psikologo bat, azkenien medizina naturala erabiltzen zauena eta fizikoa eta oso importantzia mutu zen, eta oso ja famatua zen Kalifornian. Orduen eskargatu zion bere etxea egitea. Orduen berakin hasi zen harreman batzutan, eta berak psikologa zen bezala, Richard Neutrari esaten zion, pertsona bat, esan dugun bezala, egunean zehar egin duen esfortzu guztiarekin bere etxera heltzerakoan, ze behar zituen berriz ere berreskuratzeko bere burua. Eta holan hasi izan bera bere ibilbidea. Osea, bera hasi izan azan, bezeroak ezagutzen, bezero horren beharrak ikusi zeintzuk ziren, eta horren arabera espazioa sendagai bat bezala jarri. Bera esaten zuen bezeroarekin harremana terapia bat bezala zela. Bera zela terapeuta, bere bezeroa zela
esan du ezala terapia egiten zabilen pertsona, eta bere espazioa zela sendagaia guzti hori dana berreskuratzeko. Eta hori zelan egiten zuen, hemen daukagu plugitzen emozioen gurpila, emozioak die gauza batzuk guk series daukaguna jaiotzez. Osa, gero Rafaelekin ikusiko dugu, baina emozioak, esan bezala, Disney pelikulan die 5, berez die 6, baina plugitzek 8 identifikatzen ditu jaiotzez daukaguna pertsonak. Eta emozioa da, kanpoaldetik nik estimulo badauka, sentitu egiten dut, eta nire gorputzanen erreakzioa da horren inguru. Eta erreakzio hori segundu batzutakoa da. Ni zerbait ikusten modu gustatzen zaidana, post egingo naiz, estasiz baten jarriko naiz, baina segundu gutxitako momentu bada. Orduan, Richard Neutrak egiten zuen esan bezala, espazioa sendagai bezala erabili, eta aukeratzen zuen bere bezero horrek zer behar zituen, eta zetarako zen. Izaten bada berreskuratzeko pertsona bat, erabiliko dudana izango da, igual postasuna, ero serenitatea, ero elementu bat interesa sortzen dauna, konfiantza oso importantia da, ero izaten bada beste kasu batzutarako, erabil dezakedana da, azpian ditudanak. Bata bestearekin aurkakoak dira. Eta ikuste oso, 8 horreik ni konfiantza elkartzen badut beldurrarekin, sumisioa sortzen zait. Orduen berak horrarekin jolasten zuen, eta esan bezala, terapia egiten zuen etxe bizitzetan. Berak hasieran dituzio la arquitectura del sentido de la serenidad. Bera asko egon zan lantzen etxe bizitzak, eta etxe bizitzetan egiten zuen hori zan. Jentia heltzen zara bertara, lasaitu, konfiantza eman, eta pila kargatu hurrengoko egunerako. Eta bera, esan bezala, oso razionalista zen, baina bere bilbidearen arabera, bera definitzen zagoen hasiera baten, sentsazio atseginen arkitektura, ondoren bihurtu zen, errazionalismo organikoa, eta azkenean bere dituzion biorealismoa bere metodologia honi. Espero argi gelditzu izana, ez? Ero ondo azaldu izana. Eta esan bezala, berak egiten zuena zen, ja ze emozio nahi zituen landu espazio hortan zertarako zena, eta gero zentzumenak erabili. Esan bezala, zentzumenak hemen dituguna die 7, horrek erabilitzeko ditugu, propiozeptiboa, ukimenetik dastamenera danok ezautzen ditugu, esan bezala gaur egun garaia ikusmena da, eta dituguna die beste bi honek, ja da zientifikoki jarritza da zena. Bada propiozeptiboa, da nik kontziente jakin gabe badakin nun dagoen ereskuan erankak eta dana. Eta vestibularra da oreka. Horreitik gero txikitxotan eta asko den joten mazera aurreskola batera, koltsonetak eta jartzen die, umeak oreka galtzeko, eta eurak oreka berreskuratzerakoan, euren burua eta euren neuronak konektatzen hasten die. Eta nire ustez be garrantzitsua da ukimena. Beti nire ikasle izaten dena, gure organo handiena azala da. Dauko sentsibilitatea handinetakoa, terminazio pila dauko nerbiotakoa ukimena, eta hasten gabiltz ukimena zer da. Eta diseinatzaile bezala nire ustez garrantzitsua dela ukimena berriz ere kontutan hartzea. Ikusmena oso ondo dago, baina eske ukimena da, eta beti esaten dudana, ni zerbait nabaritzeko ez daukazetan ikutu behar. Ni hemen egoten manaz, nire asalak behi gartzen du ze dagoen hemen. Eta inguruan. Osa, nerbio bukaera pila bat dauka asalak, organo handizena da bera. Eta hori apur bat ikusteko, historiari jarraituz, jarri dutena da Aino eta Albarralto, ez duten nahi dakurri da bilen jartzen dagoena, baina espero zoi baietz. Ez honei be Finlandiako independentzia bizizamen, gerrate handi bat, Rusiaren aurka, eta ni ez dakitxo horregati dan, baina honi be esaten zaubien, oso ondo dago razionalismo guzti hori dana, baina sentikorragoak esan behar gara diseinatzerako orduan. Oso razionalistak ezin gaitezela izen, ez? Ekarri dudana da, eura famatu ziren erekin razionalista batekin, baina hemen ikusten da eura jasaukien sentibera hori gizarterekero humanitatearekiko, ez? Hau da, gaztelania zabetu urte dejat, izena, baina antituberkulosuen ospitale bada,
Finlandiako oso razionalista, baina ja koloreak eta hasten dire erabiltzen gizatasun hori emateko. Eta egun baten ikusten mozen, logelak ere oso ondo diseinatuta daude gizatasun hori emateko gaixo horrei. Baina eurak ukimena asko lantzen zabien. Hasten dina da ja eurak ere Richard Neutran bezala razionalismo organiko batera joaten. Osea, bestea oso bortitza gelditzen dalako. Eta testurakin asko jolasten daue. Hau da bere etxe bizitza, oporretako etxe bizitza, eta bere fatxadan egiten dauena da olako kolas bat testurana adrilu desberdinarekin. Gero bere obretan erabilia izateko. Baina gustokoen dudana da hau. Berak esaten zauen bere eraikin danetan manilak diseinatzen zituen. Beretzat, manila bada heltzen garenien espazio batera eraikin hori bezarkatzea. Eta Ukimon errekin dakigu espazio hori nolakoa den. Eta buru belarri biltzen zen manilak eta diseinatzen bere eraikinetako eta bere espazioetarako. Berak importantzio handi ematen ziolako ukimen horri. Horregatik neuzte zaube berreskuratzea beharra daukagula eta egoten da jentia, baina eskola baten eta arte diseinukoan eta barre diseinukoan gehiago, beste zentzumen batzuk gehiago garatzea. Gustatuko litzaidake danetatik ikutzea, baina esan bezala, azkenik mugatuta dauka denpora, eta ekarri ditudana da olako zertxalada batzu ideiak argi gelditzeko. Eta azkena daukaguna da, laugarren puntua, espazioa diseinatzen dala Zunzorren atmosferak. Ez berakin zaun itzaldi bat, arrakasteuki zauen, eta horti liburutxo bat urten zan, beratzi postulatuekin, espazioa nola diseinatu. Berak nola diseinatzen nuen. Beste guztia bere metodologia dukate, baina ekarri dut hau, azken aldien, bogan dagoelako, eta laugarren mailan hori jarraitzen dugulako, ez? Peter Zunzorren postulatua. Eta berak diseinatzen dauenien, olako espazioak sortzen ditu. Eta guk diseinatzaile bezala, olako espazio batzu diseinatzen bai ditugu, esango dugu espazio horre ukitu egin nau, ere espazio hori sentitu dut, ere espazio hori emozionatu nau. Eta beste kasu batzutan ez da bitzen hori. Izan dalako gauza bat, arimarekin eta bihotzarekin ez da diseinatu, eta emandalako dagoenetan diseinu hori. Baina apur jartzen bagare gure aldetik, segurazki gai garela beste guztia bezala olako espazioak diseinatzeko, ukitzen gaituen espazioak. Ze gertatzen da, irude hau jarri dut, garai hauetan, ondeokan, industria iraultzan, industria kimikoa bultzada ikarragarri bat eukizauen, ikusi ditugun protagonistetan ondeokan materiala naturala jarraitzen zituzten izaten, baina ja 50. hamarkada inguruan petrolaren eratorkietatik material asko hasten die sortzen. Eta guk erreferentziakotzak geneukan material asko mendetan eta milaka urtetan erabilitakoak desagertzen hasten die. Eta horri sortzen dauena da gure gorputzarentzat eta gure espazioentzat espazio berri batzu gizakisa gure da denean ondiokan ez ditugunak ezauketan. Ez, eta horren ondorioa da esan bezala, plastiko asko erabiltzen dugula. Azten bagari ikusten espazio hau, gehiena plastiko baten barne bilduta egonkoko ginateke. Azten bagari aztertzen ditugu material guztiak. Eta ez gari kostiente eta diseinatzaile bezala horren kostiente izan behar daukagu. Materiala sartzelakoa, ze motatako eta ze kalitateko materiala gabiltzan sartzen. Zetsi joaten bare, gure eskolan ere, azkenien duguna da lurra plastiko erator bat, margoa ere plastikoetatik eratorria dago, eta, zapaia txapaskoa ditugu. Baina importantea da beze material, eta hemen kalte handi izan esan, industria kimikoak. Eta apurua sensibilizazio hori sortzeko, ekarri dudana da Anton Schneider, hau da, segurazki, ez duzuen ezautuko gehixenok, Alemaniarra da zan, jaila dau, eta honek gertatu zitzaiona zan, berazala Rosenheim herriko unibertsitateko katedraduna. Hori esaten bodbe, segurazki gehiago gelditu ezer horrela, baina Rosenheim da egurraren unibertsitatea mundu mailan famatuenetarikoa. Eta usan bertako katedraduna. Honi ze gertatu zetzaio 90. hamarkadan.
ikuste zuen bera gaixotzen zebilela, ezakizen zergaitik, eta egia da, Munich aldamenean ere Bayer enpresa potentia dago kimikoena, eta konturatu zen, egurran, tratamentuetan emuten ziren kimiko danak, barne girua kaltetu eta toxiko bihurtzen zuela. Eta bera horren eraginez gaixotzen zabiela. Orden hasi zen bera bere kabuz, bere katedratik, aztertzen barne giroak. Eta nola egin osasuntsuak. Alemanian korrente bat zauek, ambientalistak ez dakit izango zen, baina abentze zauen korriente bat ozen sensibilizatuta, igual daukaten enpresa kimikoen gatik gero, eta hau da Karrueko beste katedradun bat, Gernot Freiotokin lan ibili bizala Municheko estadiuna erekitzen, egitura tensatuetan eta aditua da, eta berakin zauena zen berriz ere material naturalak berreskuratu. Eta pobreak. Zetsi beti esaten da, daukagu material bat, munduan pila bat dagoela, munduko aglomeratzaile zaharrena dela, buztina. Eta beraz izan zen, bere katedratik, unibertsitatetik, buztina lantzen, teknikamente eta zientzialdetik ere bere maila ematen, eta material zahar guzti horri dana berreskuratzen. Eta teknika zaharrak ere berreskuratzen. Eta honi eman ziotena da, gure mundu modernotik beti baztertu izan ditugu materialak milak urtetan erabiliak, oso modernoa gare eta horrek ez ditugulako nahi erabili, hau izan zen bere duintasuna berriz ere berreskuratzen. Eta baita estalki berdeak. Hasi izan berri, esan bezala, bere duintasuna eta zientzia eta teknikaldetik bere mailan jartzen. Bi pertsona bak lanean hasi zirenin 70. hamarkadan, ja munduko osasunen erakundea bai esan zuela erekineriaren sindromea zegoela. Barne giro kaltetu bat, toxiko bat badago, erabiltzailea gaixotu egiten da. Eta atzo irati mogoino izan bezala, gaur egun, bieren amaino gehiago espazio etxietan. Itxietan bizi gara. Ordenago oso importantea da. Eta ezagutza hori ekarri zuena Estatu Espainiarrera, eta bioeraikuntza hitza jarri ziola, ni beti esaten da, bioeraikuntza hau sobra egongo litzateke. Da, zentzuzko eraikuntza egitea, zentzuzko barne espazioak egitea. Eta bere omenalditxo bat egitea da, egon dela 2 hilabete, hildanako. Eta apur bat ja aria jarraituz, joan gore hezkuntza espazioetara, azkenin hitzaldien izenburua behorte dijolako, baina bain nukurin hauela zan, 2 puntu horrek sarreran, markatzean undi datorren guztio dana. Eta, hau da, Rafael Cristobal, psikiatra, badoko kurrikulum impresionantia. Eta hau egozan Suitzan lanien, eta psikiatra bezala, hasi zan bera lanean umeekin. Umeak ja gaixotasun batzukin eta etortzen ziren, eta beraz izan aztertzen umearen psikiatria. Horren arira, doktoretza bat inzauen, eta ikusi lehen pentsatzen zen, gizakio naturaren parte ez ginela, eta ume bat jaixotzen zanean, ordenagailu utz bazala. Eta egin behar zitzaioa zen, informazio guztia eta bere konportamentua zerotik sartu. 20. mende erdialdean hasten di investigazio batzuk itzen, eta ikusten dena da gizaki animali bat bezala dela. Berez de serie, esan bezala 8 emoziokin jaixotzen da, eta beste 8 zener instintokin. Berak ikerketa guzti hori da itzen dau, eta bi oinarri horri kontutan hartuta, umea ja ez da ordenagailu bat utzik dagoena programatzeko, eta egiten duena da hezkuntza bat sortu emozioetan eta zenetan oinarrituta. Eta guzti hori dana zientzatik oinarrituta. Doko bere fundamento danak. Orden honi die berak identifikatuta doko 8 zen, instinto, bera gehiago daude, baina berak esaten duena da 8 hauek ondo garatzen badira, ja pres gaude gizarteari aurre egiteko. Eta bebai komentatzen duena da, berak lan egin da, guk 6 urte ditugunean ja sortuta gaudela. Jortik hasi gaitezkela hitz egiten de geriatria.
Eta beretan ezagutu den, berakin hasi nintzen lanean, seme-alabak eduki dut, eta arrajatabla beteten daudana, Osa, da impresionante. Impresionante, beretan ezagutu dut, Eta diseinatzailea jakin beharra daukaguna. Lehenengo zena da atxikimenduena el de apego, deitzen da puerto seguro. Eta hau sortzen da 6-7 hilabetetan, piztu egiten da. Jaisotzen ari berarekin, baina piztu egiten da. Eta hori da, ume bat, hasten da identifikatzen bere gurasoak, eta badaki zein dan, zerbait gertatzen zaio, etorriko dara bera laguntzera. Horregatik, 5 urtetara edo zeinekin joaten da, baina hilabete hortetik aurrera, gurasoak oso ondo identifikatzen da, bere puerto segura dilako. Eta horregatik oso importantea da zen hau garatzea. Eta aurre eskola baten gehiago. Gaur daukagun gizartearekin, lanera joan behar zara, ume hartu behar duzu, eta utzi behar duzu hezkuntza espazio baten. Umeak ez badu ezagutzen zeinan bere irakaslea. Nola di joan, ja horrazten die beldurrak eta guzti hori dana. Horregatik oso importantea da, egiten danean transizio hori, leku espazio baten konfiantza ematen duena izatea, eta lanketa bat egitea irakaslearekin. Eta umea kontziente izatea, traspase hori egiten dela gurasoetatik irakaslena. Eta beti espazio baten guzti dena bermatzen dagoena. Bigarren zena, lehenena da importantiena, zetxiku behin, konfiantza badaukagu bizitzara aurre egiteko gaude. Eta importantea da konfiantza edukitzea. Eta horretxe bere pedagogia be, konfiantzaren pedagogia daukizena. Bigarren zena da, miatzea, el de acción y exploración, eta hau da hezkuntza espazioetan gertatu dana orain arte. Bete oinarritute egon diela erromatarren, ni bete esan bezala, erromatarren kanpamentuetan, militarrak. Egiten duzula holan, pasillo utzi dago, zaintza oso ondo egiten du, eta baten bat pasilloan egiten bada, zerbait gaizki dabila egiten. Konfiantza ikaslari esaio ematen. Beti gabiz pentsetan gaizki dabila egiten. Orduan, hemen aldaketa egiten dena da, espazio batzuk sortzen baditut, interesa sortzen dutela, emozio nuetan ikusi dugu interesa dagoela bat, sartzen aizenean hezkuntza espazio hortara eta interesa pizten badit, interes piztu horrekin matematikak ikasiko ditut. Sartzen manez espazio batera oso aspergarria dela, matematikaren ordu heltzen bada aspertuta nau. Nere garuna ez dabilanean. Horretik ere importantea da zen hori garatzeko espazioak bermatzea. Hirugarren izango da ja, 9 hilabeteetan hasten da IES egiteko eta beldurra, IES egiteko zen eta beldurra, umeak ja beldurrak hasten diukitzen, eta importantea da erreferentzizko espazio bat edukitzea, eta hori gure nazio mailan gertatzen da. Estatu Batuetan simbolo bada, baina dauko etxe zuria, Euskadin dauko ajurianea, beti da espazio batzuk markatuta, erreferentzizkoak, hori dira guri seguritate ematen digula. Kasu honetan zein izango zen, irakaslea mugitzen den eremua. Ero bere maila, ero hori. Laugarrena da kidetzeko zena urtebetekin ja umeak hasten dira bere parekideak aurkitzen, eta hori erresa da gela itxi baten edukitzen badut, eta denak adin berdinekoak, baina herriaz egin dezaketez, harremana sortu nire adin berdinekoekin. Gero 5. zena da erazotzeko zena, ja 2 urtetekin hasten garen ja gure nortasuna garatzen, eta ja da joangoare ez dakin ora, ez, igokoare gora, ez, joangoare bera, ez, segurozu, ez, dabina da reafirmatzen, ni nazela pertsona bat, esan bezala, unibertsuan bakarra, eta ni nire nortasuna garatzen nabil. Etapa hori da. Ja desbinkulazio bat hasten dela gurasoenetatik. Bera bere nortasuna eta bere leku unibertsuan dabil topetzen. Eta ontarako be egon bidiena da espazio batzuk. 6. izango zen, hierarkia zena, jazten garena da gure eskalak eta neurtzen, bani daukatak zuk ez dokotzu, altura bebai, askotan gertatzen da, joaten garela ertalako herrialde batera, eta gaztelua beti egoten da tontor baten, jerarkia baden markatzen, eta gizartean begoten die. Baina umea, 3 urtekin jazten da, zen jerarkiaren zen hori garatzen. Eta bienaleko gaia, ez? Zaintzarena. Guk jaiotzez dauko zenbat dala zaintza zena. Espazioak diseinatu behar dugu jendea zaintzeko, baina daukaguna da zenbat zaintzakoa espazioak ahalbidetu behar duela hori garatzeko.
Horreiti da elkarrizketa bat espazioarekin daukaguna gizakiok. Bera guri babes ematen digu, baina aldi berean gure ikasmaterial bada, espazioa. Eta hau 3 eta 4 urte inguru sortzen da. Hau ondo garatzen bot, nola lortzen dut, espazio irekiakina, zirkulazio librearekin, adin desberdinak nahaztu, orde nagusiagoa direna ume txikiekin egongo die, eta zer lortzen dut? Nagusiak zaintza, garatzea, empatia lortzea bestearekiko, ume txikiak erreferentezko pertsonak hartzen daue, eta guzti hau danak ondo garatuta badaude, gure bizitza danerako balioko digu tresna bezala gizarteari aurre egiteko. Eta ez du nahi esan 6 urtetan amaitzen dira garatzen. Bizitza danin garatzen joango gara. Eta baten bat ez badut oso ondo garatu, etxeko lanak egin barko ditut bizitzaran, zehar. Eta azken izango zen sexurako zena, ez? Azkenean hori betabut badezela da gure gizartean, eta egon bidena die espazio batzuk esplorazio horrek egiteko. Eta guzti hau dana, enbidana da, marko pedagogiko baten barruan sartu, ze metodologia, eta horren inguru, lanketa bat egin, eskola, ikastola bezala. Eta importantea da marra gorri hori. 9 urtera arte oso zai izaten da konzentrazioa mantentzea. Eta txikitxotan beti jartzen digutena da mai baten, aulki baten, eta 8 ordu geldi. Ez lehengo lanetara bideratuta. Zela 8 ordu lantegi baten egotea piezak egiten. Gaur egun gizarte aldatuta dau, orduan 9 urtera arte bermatu behar dana da mugimendua, eta nagusietan bebai. Horretxik interesantia da, klasea hasi aurretik apurua mugitzea, garuna errefreskatzea, eta beste aktibitate egitea. Zetxik, gaztelaniaz baizatea atzenaldia, gaztelaniaz da recreo, volver a crearme. Hori da, lasaitu binaz, berriz beni sortu izateko. Gabetan egiten da, baina eskolan atzenalditan be hortarako da. Berriz ere ni sortu. Eta gero amendi ja konzentrazioa gero eta gehiago, gaitasun gehiago dauko edukitzeko, eta izango esan, edozein etapatarako balio da. Hemen dau ikastola baten, Usturpe ikastola, Ibarrakoakin lanketa bat egin izan, egisa guk bai egiten genuela zan partaidetzak, txoirati moien zezena, joan eskolana, eta ez Franco Reitek egiten izan bezala, anedota bezala jarri dute, nik, eto mainori erakusten digute eskolan. Nik arrazoi daukat, eta nire ideiak oso ondo daude. Ez egin behar dana, entzun, parte hartze tailerrak, eta ikusi gure bezeroak zene dauen. Eta osan lanketa bat HH-ko irakasleekin egin zana. Ikuste dolan, eta kaos bada, baina interesa piztu digut denoi. Ez da holako ordena badauko, baina ordena bat ez gaudena ohituta kanpamentu militarrena. Pasilloa eta seigela, hemen seigela daz. Hemen egin diena da mikroespazioak sortu. Eta paretarik ez daude. Gurasoa sartzen denean, hemen dagoena da harrera gunea eta konfiantza asko trasbase hori egiteko, umearekin, ikaslea dator, irakaslea parkatu, hartzen du ikaslea, gurasoekin, ondo gaba, eta ja barrura sartzen da. Eta hemen da, ez da ikuste zuen, 3 urtekoak, 4 urtekoak 5, 3, 4, 5. Eta egin dena da, identifikatuta, hau beste hitzaldi baterako emango zoen, baina dasena da mikroespazio desberdinak osatuta. Helburua zeina, geladan eta mikroespazio guztiak ez jartzea. Eta jartzen badia material aldatu. Zertarako badibidea jarriko du. Ni 3 urtetako gelan banago, nire elkargunea, nire irakaslea nahiz eta hemen ez egon, erreferentzizko espazio da. Bildurra, pizten bazait, zen hori, irakaslearen espazio hor dago. Eta ezin banaz joan, nire laguntxoa konetorriko dira. Eta, adibidez, unai hor dagoela, unai etorten bada hemen, eta egoten bada, apegoarekin, portu segurarekin guraso jo batuta, guraso bat entzat da momentu bat solarrixa, guraso joan lanera, ezin duzu, umea dago negarrez, urduri jartzen zara, segertatzen da, ni hemen egoten banaz, eta umean eraltzoan, berak ikusten dago, bere lagun guztiak hemen jolasten, eta egiten duena da, bere
atxikimendu zena, azten da jisten, eta azten dana gorutza, bigarren zen importantiena. Miatze zena, akzioni esplorazion. Bat azten da jisten, bestia gorutza. Eta azkenen apurka, umean ere belaunetatik jaitsiko da, eta bere laguntxoena joango da jolasten. Pareta itxi bat egoten bazan, hori ez da ikusten. Eta guraso horrengo zan umearekin egarrez, denbora bella bat. Horretxik importantia da, ezagutzea ze behar dugun, eta gizakia ezagutzea egiten dugunean lana. Baina esaten den bilela, niri, ja behin, nire gurasuak utzi ditu, ja lasaituna, zetorraz lagunak amendaruz jolasten, eta hauka lagun bat oso ausarta dana. Eta hauko miatze zena oso altua. Egiten duena da, hau ezagutzen du, pum. Bosgarren mailakoenak. Bosgarren mailakoak ja zaintza zena, gaurko gaia, garatzen hasten da biltzate. Ikusten du meotxeko hori eta bere ere gana doaz. Osta, zege kurosu ez, hemen ikusi daukazutela legoak. Guk ez daukagu. Nik zer egin dut, diseinatzaile bezala kostientoki bide bat markatu dut. Eta zen, eta emozio horrik danak parte hasten die. Salten az ez? Orduen etorten az ni ona, honik, ni miatze zena nabil lantzen, honi dabil zaintza zena lantzen, erreferentzezko pertsona batzuk hartu ditut, eta pieza guztenekin lanea, jolasten hasten az. Urreok egunean nire lagunei kontatzen diet hori, txango bat egiten dugu danok hemendik, beti ere araututa denboratan eta dana, planteamentu batekin, irakasleen aldetik, etortzen naiz ona, eta hemen nire lagundana beste guztiarekin gabiltzena da zaintza zena lantzen batzuk, eta beste batzuk miatze esplorazioa. Eta elkar bizitza bat sortzen. Egon barik, gela itxi baten adindanakoak sakabanatuta. Bai, hau da Rafaelen teoria planteamentua. Baina, luzaro agongo ginateke honen inguru, baina denporak ez dut eta hau da gero eskolen hildoa, ez? Ba, egin ditxongen diseinuak. Baina aztena zena dau, irakasle egon nintzen lanbide heziketan, eta lehenengo mailakoak uste dut ez dakit da zen, ero, bai, mutotena ez, del paradigma mekanicista al sistemiko. Hemen egin genuen esan, sare handi bat sortu. Bazan inguruko enpresekin eta erakundeekin, eta jardunaldi batzuk jarri genituen beti jasangarritasuna, iraunkortasuna hobeto esan da, garatzeko. Eta esan gure ikasleak, lanbide heziketakoak, harremantzeko enpresekin eta enpresak eta erakundea jakiteko nolako ikasleak sortzen genituen. Horren arira, egin genuen izen zen, lehiaketa bat sortu estatu mailan, gure bezalako beste eskola batzuk ezagutzeko eta harreman sare bat sortzeko. Eta behin hori eginda genokala, buruatu zitzaigun izen zen, Euskal Herria ezagutzeko parte hartzen zauen, lehiaketan parte hartzen zuten ikasle guztiak, ekarte arrasatera. Aurrera josan, sare handi bat sortu zen, eta behin esan genuen, aurrera pauso bat eman beharra daukagu. Eta, aspaldi zen ez dagoen ikusten ere bilbidean. Borin ziren, etorri ziren bezeruak. Ni lan egiten nuen ikastola baten, eta aurrezkuntza zauen, etorri ziren umiak, eta nahi zaubina zan, arrasate atzentzun hauen oso berdea, baina oso industriala da. Eta aurrezkuntza da, eremu industrial baten hau, ume zaintza. Orduan eskatu zaubina zan, baratze bat, naturarekin harreman edukitzeko, eta hortarako zuzendu ziren gure gana, euran katiuskak eta tresneria izteko leku baterako. Orduen ideia planteatu zana zan, eraikin bat egin behar zan, baina dutxa bat hartzeko. Naturatik urten, iritik urten, eta naturala joan aurretik, egon behar zan espazio bat aldaketa mental hori egiten zuena. Eta guk egiten genuen egia da ikasleak genituena, zen badanetik batxiergoa amaituta, batzuk ingenerua, beste batzuk zen arkitektuak, aparejadorea, eta genukan ikasleen artien, baina ez genukan hasien tailerrak. Eta arrasaten zauen azan hau da, lanbidaztapena, ez da ezagutzen duzen, lanbidaztapena da, DBH ez da bienak amaitxu.
Eta akademikoa ez da euren arazoa askoz begixo da. Eta berreskuratzeko nik tailerrak dauke. Orduan, idei izen zan, harremanetan jarri eurakin, hau da, irakaslea, Mikel, etorri die bere ikasleak. Eta egin genuela zan diseinatu, eta joaten ginen tailerretara eurakin lanien, ez? Eta esate zauen irakasleak ozta zan, aberazgarrixa, zetxik eurak, gaztetxo batzu dira, hartzen zauen zaintza bat, guri zeinketako tailerretan arazoak ez edukitzeko. Osea, espazio batek batukituen guztioi. Eta gero ja estatu mailatik etorri ziren ikasle guztiak lehiak etortan parte hartzen, egin genuena zan, ez duten zan, baina txabola bat antxinako teknikak erabilitza. Gurpilak die zementuak, azkenin grabarekin eta beteta, birziklatu genituen bakotxetako gurpilak, grabakin bete genuen, oinatin zegoen enpresa bat eta materiala nahiko onditu utzi ziguten, honi dien kofratuak egiteko olak die, nahiko presio honean utzi ziguten, eta elkardanean espazio hone batu gintuen. Hemen daukagu bezerua obra ikuskaritzalanak egiten, eta erabili genuen sistema izen zen Nebraska sistema. Estatu batuetan ehun urte baino gehiago erabiltzen den sistema bat. Da fardoak erabiltzea eraikin bat egiteko. Isolatzaile termiko erraldi badauko, eta gero aparte, karga muru bezala funtzionatzen dago. Oin dela 8 urte izen zen, 2015ean. Eta lanbide asteapainekoen tailerretan erabili genuen, tailerrak erabili dituen estalkidan egiteko, eta estalkixe izen zen, estalki berdea. Gernon minkek itzen zuen bezala. Bere teorietan oin narritu dago, Da metodo Nebraskako muruak, eta da estalki berde bat egin genuen. Eta barrutik da buztina, berriz ere, teknika guesar guzti hori denak hartu, kolorea benetazkoa da, naturala da, ez dago ez margotu dez, kriston kolorea. Joakinek, eman zigun. Eta hau da, orduen umeak urten dieten dienien, euran eraikinetik, dala hormigoizkoa guzti hori dena, hortura joan aurretik, sartzen die. Eraikin hortara, eta etxen abina da, txip aldaketa hori naturarekiko, eta hau da euran templo txikia. Eta onerekin aurrera jarraite genuen, hemen ikastola elkartean hasi nintzen lanien, eta egin gintuen, kanpo espazioan jarraituta hau da Lekiteoko Azkue ikastola. Hau da lehen zeukaten sarrera. Eta salako importantea da sarrera duinak edukitzea harreman hori. Atzekaldean pareta bat dago, etorratzekaldean eruan hortua dago, tipi bat zeukaten esan ikusten ezebe, aldatza holan zauen, eta izan azan, eta hau da barrukaldean, ikuste oso ez, futbola. Generua, gero arriskua, hemen jentia futbolien egoten da, ez da ikasle gehiena ez dagoten hor futbolien, baina bera da, eta urteak dara filosofia honek. Futbolien jolasten zabien, hemen aurrezkuntzakoak irtentzen die, arriskua baloien azoak hartzeko bai umea, bai gurasuak, jaleoa zan. Eta nahiko gorreratua die Lekiteokoak, eta esan zabien hau fuera. Zuzenien, Egin behar duguna da, sarrera konpondu eta futbol zelaia hortik futbito kantxa hori fuera. Egin behar duguna da, leku marginaletan egoten den ikasle danak protagonista jarri. Eta natura bertara eraman. Egin genuen zan, ikerketa bioklimatiko bat, eguzkia eta zelan funtzionatzen zauen Lekiteon, eta konkretuki plaza horretan, atxeden leku horreik ikusteko nun jarri. Eta hau da sarreria. Ikuste oso aldaketa, ez? Inzan azan, jentia harremantzeko leku bat jarri. Bizikidatzerako, zaintza hori harreman desberdina urte desberdinetakoakin. Euren hortua natura, tipiarekin, biztan egotea. Eta lurra markatu genuen, zuhiltzailea sartzeko derrigorrezkoa markatutako zan, eta planteatu genuen arbel bat bezala. Umedanak horri biltzen demarrazten. Eta hau da barrutik. Osto denporaz justu nabil, eta horrela botako, Hau izango zango txik ikusi ja. Hau 2017 izan, jasarrenaz.
Eta gero ja barrukaldera joaten gare, igual ezagunena, barrukaldetik, hau da Marieta Jose Oinda Zumaien ikastetxea Zumaian, pergola hori ez da, guk garatu genuen zan apur bat, da erekin bat historikoa, Peñagantxegi arkitektuarena, eta enkargutu ziguten Rafaelekin batera horra hezkuntza planteatzea. Monjan eskola bazan, eta sokaten kapila bat utzik zauena, eta erabilpen bat eman behar zitzaion. Hau da, ni gaztatxu ninguela, eta hori da kapila. Monjak erabiltzen zuten espazio utz bazan, doble alturakoa. Orduan hasi garena zan, emozioekin eta zenak lantzeko espazioak diseinatzen barrukaldetik, eta interesa sortzen. Ez da zerbait ikusten nahiko fragmentatu ikusten daudena. Da garunak interes bat edukitzeko eta beti miatze zen hori garatzeko. Hau da, esan bezala harrera, 0 urtekoa, gurasoak horregoten die, umeari begira, eta horritzen da transikzio hori etxetik eskolara, ikastolara. Eta hau da, 2-3 urtekoen sarrera. Helburu hori izan ez ikustea zer gertatzen da hor barruen. Orden sartzen zaren bakoitzean, miatze zen hori piztu egiten da. Zaila doztaz eta barratzen, pum, eta konturatu garik, barrulaino sartzen zara. Azkenin bideratu itxe oso. Eta behin barruan zauda, hau da, espazioa. Ez da esparetaik, lanketa hundi bat izan konfortakin, akustikarekin. 0 batekoak ordoke olako pasillotxo bat, tunel bat, euran eskalerekin da, ordenei dauinen harremandu 2 urtetakoak inonetorten die, zaintzan lantzen daue, eta 2 etirukoak, goiti bere ikusten die. Eta gero lurrien da zulo batzuk ikusiko dituzue, bate besteik kuku-mikuka ibiltzen diela. Eta hau da, espazio hori. Eta esan bezala, espazioa guri zaindu egiten gaitu, baina material didaktikoa da. Eta zaintzen digu fizikoki eta psikologikoki. Hau da, euren imaginariuna. Ikusiko zu argazkisa. Hau da, goitik ikusita, espazio hor da irakaslia, mikrotxokuekin. Eta honi die, 2-3 urtekoa komunikatzeko lehiuak. Eta hau da imaginariuna. Hasieran arestian esan du da. Hau da gure mikro unibertso hori, gure unibertso pertsonal hori, intimo hori garatzeko tokia. Egun hona dauka borra noa. Nire imaginaria lantzen egun txarra dauka, hausnarketa bat itxaut introspektiboa, segertatzen zai. Baina beti lehiotxo batekin ikusteko segertatzen da aldamenean. Hortik espazio guztietan ikusten da. Eta, horrela jarraitu, ez da ja Naparrun, bastan ikastolan egin genuen erreforma bat, hau zan Antxinako kuartel militar bat, argazkia lehengo egoerakoak ez ditut jarri, baina zan kolorin kolorau. Diseinatzaileak askotan uste dugu, bideratu egin behar dira umeak. Eta umean baino imaginazio gehiago, ez dau. Ni uste ziragarki honena da un palo. Osea, umea jartzen du beste guztia. Eta hau ez luzatu arren ez dekarri aldo bankeiken plein gaurrunetako irude elementuak, baina eskediolako abstraktuak imaginazioa zu jartzen dazula. Eta hau zan berdin hau da planta bat, izan azan dana bota, barrian sortu, hemen dago eskilaria, eta egin genuena da jarraitzeko zaintzarekin, zirkulazio librearekin, atzekaldetik hau da linea bakarra. Bigeladaz, euren komunikazioa. Garatzeko irakasleak aukeratzen daunien, ordutegi batzu dauke jarrita, zabaltzen da, eta dana nahastu egiten dira. Eta hau da, beti aipatzen dudan imaginariuna, introspektizioa egiteko eremua. Hori. Eta barrutik lan ikusten da. Esan dozko, da umien lekutxoko guztakoena. Horretu ingona zetxe, Dabil, hau da horeretik ikastola, renteri izan, hau ja zan lau linea 200 ikasle, HH-en 2-3 urtietan. Hau da lehengo espazioak, beti koloritxuak, pasilluak, erromatar garaiak, aspergarriak atope. Eta hemen izan azan dana bota, eta betire jarraitu miatze zen hori aurkitzen eta zaintzakoa. Beti zirkulazio librekin eta
albidetzeko. Hau da gaur egun zandoen patizua, eta hau izango zen 2 urtetarako oruntz. Haundia da muren, ez da ondo gelditzu, baina ekarte gure nauna da hau. Hau da beti imaginarioen hori beti sartzen dugu. Babes psikologiko hori emateko espazioak. Apur bat ote izan hori narritxuta dago ez, kaja metafizikoetan, baina hobe umian gustokoena da. Hemen sartzen die, imaginazio bera jartzen dago. Eta hoia da Hernanin, Aratz ikastola hemen linea bakarra da, hemen bedana bota esan, HH-koak ekarri da gehienak, Eta hau ekarri dutena da, hau da sarreria. Eta ja punto bat arrutzago joan gari. Da gure artizautza. Zetxila sensazioa neukana zan, ez da gura Finlandiako eskola demutia honek. Da euskal eskola bat, ikastola bat. Eta, bueno, hori da nire paja mentala, Ni txikitxo da noraitzen du, joaten ditzen edo lekutara, erotu gehien bat taberna, edo elkarteak, beti artizauak jartzen zuela babesko elementua. Dala gaztainondoarekin egindako tela erosare hau. Ez da, jarri ginen harremanetan, eta helburua da, bertako artizautza ere sustatzea, humanitate puntu hori agert dadila. Ez da izan zerbait, horre fabrikatua, ero Finlandiakoa, ez, amengua da. Eta eskala jolastiana, ez? Esan bezala, emozio horrei sortzia eta zen horri jolastia. Konfiantza eman dizela, konforta, alaitasuna, eta venga, donok aurrera. Eta hori ukitzen bozu, ezka ikasitzen duzu. Hori ez baduka, gabezi horri badukat, ikasteko gogoik ez daukat. Eta hau da, azte hau importantea dalako niretzat, eta hau da, gehien unkitu nauen lana. Esan zidaten familitzela, lodosara, nire txetik 2 ordu terdi, kotxien, infandetorri 5 ordu. Ordain saria, ez dobe muten, Hase, klaro. Baina, bueno, Euskal Herri mailan ibiltzen nintzen mola, bertela joan nintzen. Baina honek erakutsi zuztiena zan, ostia, zaintza, impresionante, lodosa, ikastola bat, euskeraz ikasten da bela. Joan nintzen inbilerara gurasoak ezakizien euskeraz. Eta ibiltzen ziren jai, txotnetan, inguruko herrietan diru ateratzen euran seme-alabak euskeraz ikasteko. Esan, ostia, ni samurrok edo, nire haitxo nabanak euskaraz hitz egiten zen, nire gurasoa bai, eta nire laguna bai. Baina nik esfuerzo bat, hizkuntza bat zaintzeko. Eta gero atzekaldetik ekarten dauen garai hortan gehiago konnotazioak. Eta esan zidateanean, umeak batzuk ordubeteko txetan itxen dagoela ikastolara joateko, se me cayó el alma, tío. Vamos. Esan hau, espazio, mikroespazio hau, eske zainu behar ditu, la hostia. Gozia zan, aurrekontua oso mugatua zan. Eta saiatu bitzena zan, kalidade hori emutia, umiai. Ez da zumaiena, baina da, gixen ukitu nauen lana izan dago. Eta gero jasken da espazioen jokuarekin, espazio eta eskalak. Baiko izan danak eskalak ondisa die, baina jarri dutena da eskala txiki hau be egin izan dugula, hau zen nolako teiatu azpi bat, ez hau gila aprobetsatzen, eta ingauen azan diseinatu olako egitura bat, iruda egitura. Hau da elkargune bat, ez da eskilala bat. Umeak dauki hor txoko batzuk, euran imaginanerako, euren artin harremantzen die, zaintza lantzen daue, eta bizitzanak hor gelditzen dela. Eta, bueno, ja aldatu mio, nasa, emoziono bihar gehiago, ez da etxo emozione zenak, eta haberse gertatzen dan kotxe bionekin, ez? Baude esperimentua di, zauela estatu batuetan, 60. hamarkadan, espazioaren inguru. Nova Yorken Bronx hauen, violentzia batekin tremendo, eta zain, kotxe bat aparkatu behar dugu Bronxen. Eta beste bat Kaliforniako Palo Alto herrian, aberazkilo baten herri bat. Ze gertatzen die bi kotxe horrekin. Ordu batzutara, Bronxen kotxea destruzot da. Eta Palo Altoko kotxea intakto. Eta eskumatierra, eske bandalo batzu die, honi pobriak, ez da izen bat, eskertiarra. Eske plan horrokorrak egiten direnean, ez da zaintzen proletalgoaren hausua, ez da gizer,
Eta claro, etor zauen ekipo txar bat, soziologo, hasien dana kotxeari begira, eta jo, aste bete eta Palo Alto igual. Eta esan zauen, bueno, gauza bat egin behar dugu. Lehiotxo bat apurtuko digu kotxeari. Eta ze gertatu zen, ordu batzutara lan agertu zen. Eta hortik urte zen, lehio apurtuaren teorema. Guk espazio ez badugu zaintzen eta txarto tratatzen bagaitu, espazioa guri mezu hori ematen digu. Gure gizarteratasuna galtzen hasten da. Gure arauak jisten hasten die. Eta azkenien bihurtzen garena da olako bandalo batzuk. Hau da mensajia, espazioana. Eta hau ez badugu nahi, espazioak zaindu egin behar ditugu. Eta gehien bat gu diseinatzailea garela. Hori beti ikasi dut. Egon nintzen nien Italian bizitzen, ikusten hauen, eske amor al trabajo, maitxasuna lanari. Txarkutero ikusten duen korbatiakin, txalekoakin, maitxasun batekin zuri txorizoa mozten ero urdeia azpikua, esazu, guk espazio bat sortu behar badugu, berdinekin beharko. Gure maitxasun danakin jarri hori. Zetxik hori transmititu itzen da eta material didaktikoa da erabiltzailearentzat. Eta mezu honeo txarronekin ez dugura amaitzia, behin amaitu gabenien etxola joan ginen erakunde danak, ikasle danak eta danak bizitatzera eta beste Japonen, hau da Noainen. Ekarri genuen itzlari bezala Mikel Bastan. Noain da, ezautu Iruñako herri bat, aldamenien dau, aireportua doko, nabi industrial pila bat, eta iruñarrasko joten ziren drogabila Noainera. Salako herri marginal bat. Mikel Bastan, 1 kilometrotara dago, Lorategi municipala plazatera zuen, eta hasi zan, bera, bebai sensibilizazio hori izakon, aparte lora zein izan da, elementu toksikoak ez erabiltzen lorategietan. Espazio residual dana lorekin eta hasi zan jarten. Eta herritarren autoestima hasi zan gorutza eta interesa bebai. Eta miatzet esplorazioa bai, partaidetza sustatu inzan. Eta azkenien eratu zabina zan olako lorategi bat, Lorenea. Gaur egun, herritar dena superposidaz Noainekoak izaten. Eta sari piloa jaso dago internazionalak eta estatalak. Eta Loris Malagutzik esaten zeguren, espazioa gure hirugarren irakaslea da eta zainu zazue. Bai, eskarezko. Bai.